Kaixo, Ibai! Kaixo, Leni, kaixo. Ba, ondo, hemen korrika eta presaka beti bizitza jetratu ontan. Bizitza hola da, hola da! Ke desastre. Bazeo kanta bat komentatu bela, horrelakoa da, bizitza! Egia da, horrelakoa da, bizitza, egitzazu behar duzuna, egia. Ibai, Tolosakoa zaiteu, haupa Tolosa. Badakit beti esan dutela, haupa horiak zene horia zuaga asko maite ditut, baina Tolosa nire horia da, osea. Ama urtez Tolosa bizi izan dako bana, eta Tolosa gana. Bai, zu Tolosan bizi izan zea? Bai. Bida, ez nekin. Gero kontatuko dizut, Vale. Kamagaren altzetuk. Bi Tolosa gau. Osake Tolosarra, ze ondo, bi Tolosar gaude. Hola. Aupa Tolosa. Gore inauteriak, La. Gustatzen zaizun, ateratzea hor. Bila bai. Oso politia da. Polita, eta xagotzen den giroa. Giroa, Gipuzko, Euskadi guztitik kanjuten dira, eta... Aberra urten iten deun, Aurten goire inauteriak, bai, mesedez. Basta, ja, pandemia. Ibai, kirolez alazea, baina hori aipatu hauetik publizitatean ikusi zaitugu agazki sesioak egin dituzu Amaia Maitearen anaiazea. Oida, ni naiz esaten dan bezala el hermano de... Nire arreba bai gauza asko inditu behar publizitate mundun, da aktorea da behar, ni ez, baina gauza batzuk inditut. Baina nola... Hobi bezala. Nolatan publizitate mundua? Bizitza honetan denetarik egin behar da la usten dut, eta nire gustatzen zait, ez, arlo desberdinak ikutzea, eta azkenen Donostin dago interneten apuntatzen zehala zuk zure perfila argazki batzuk igotzen dituzu, eta gero ateratzen dian beharrak publizitate bat egiteko edo argazki bat, eskatzen dute behar dugu 30 urteko pertsona bat, edo 30-40 bitartean, rubioa, tal, orduan, zu apuntatzen zea, eta gero batzutan kastina dago, edo ez, eta hola sinitzen pixka bat, eta azkeneko urteetan egin ditut. Amaiakin 2 edo 3 anuntzio, eta gero nik ere bakarrik inditut. Azkenain nun moto batena, moto berri bat atera behar dute, hemen euskalduna, elektrikoa guztiz, eta enpresa horrekin egin ditu argazkiak. Eta politia, nola antzerkia ere egiten deten, ondo etortzen zait kamera aurrean praktikatu, eta lotxaken, porque ni lotxatien naiz, orduan, praktikatzeko pixkat ondo. Publizitatean ikusten ditugu segundo batzuk. Oso gutxi. Baina egiten da lana kristona izango da. Bai, gezurra dirudi, atzean dagon guztia. Ni beste adibide bat inun melokotoiekin enpresa bat fertilizantenak eta berdura inguruan eta elikagaien inguruan. Eta egun guztia Nafarroan, eta gero ikusten zen igual 3 segundu. Nahi dute egun sentian eguzkia ikusten dadila, orduan oso goizun bertzea eguzkia ikusteko, gero, garbatzen dituzu toma pila bat, eta gero, edizioan murrizten dute pilo bat, orduan, lan askotan orduak, eta gero 3 segundu. Eta sentsazioi parte hartzen duen agentzak zuretzat adibidez, zer nolako sentsazioa da? Sentsazioa?
egitea esan duzu partizipatzea publizitatean edo? Partizipatzea eta gero ikustea. Zure burua. Hiru segundo. Bai. Bueno, normala da, azkenen filmatan eta filmetan ere hola pasatzen da. Igual, ni hortan ez juten, porque oten dia filma grabatu behar dutenen eta estrak behar dituztenen adibidez, igual 8-9 ordu duten dia. Dena jantz bakoitzak makillatu, ez dakitzer, eta gero igual da bakarrikan ikusteko kalean pasatzen dira, hola. Eta orduan 1000 tomartzen dituzte, eta karo, azkenen, bueno, nahi normala iruditzen zait, horrela da, azkenen, ikusten da zenbat diru gastatzen da, edo zein tonteri egiteko zenbat pertsona dauden atzean lanean. Orduan, bueno, baloratzekoa da. Ez balin badezu, egiten dezunen publizitate bat ikusten da zenbat diru kostatzen den egitea. Edo zein gauza txiki. Amaiak ere emango zizkizun aholku batzu. Bai. Ez. Bai, gaina berarekin beak nola gehiago inditun, adibidez, egin ditugu pare bat gauza azkeneko haustet izan zela txakolindegi baten publizidadea, bere enpresarentzako, eta orduan ni Amaiarekin konfiantza ona daukat, eta orduan ni lotxatio gogoan nintzen, eta orduan ez baina nekin egingo dezu, eskatu diate mutil bat eta pareja bezala orduan nahiz eta nahi arrebak izan, egin behar dugu pareja, una pareja maravillosa, eta behakin, beak esperientzi gehiago dauka, orduan beti mandizkit aholkuak, eta gero bakoitzak bere estilo dauka ere baita, igual casting eta jungeanen batera, bakoitzak bere estilo dauka, eta hori ondo da noski bere aholkuak oso ondo etorri zaizkit eta etortzen zaizkit. Behar detenean zerbait jakiteko edo nola egin beharko nukeen edo antzerkian ere goen berai galdetzen diozu, zuk nola egingo zenuke papera hau edo pertsona hau ze ikuspuntu edo, bueno, ondo dator. Norbait gertukoa dukitzea, ez, aholku horiek emateko. Zer eman dizkizu esperientzia hauek? Zer eman dizute? Esperientzia hauek? Bueno, ni naiz pertsona bat gustatzen zaitela denetarik egitea. Eta orduan iruditzen zait ere dela arlo bat, oso politia ere, ez? Adibidez, edukitzeko argazki politiak, ez? Porque ez banitu egingo adibidez publizitateeko historia hauek, eman dit adibidez edukitzea argazki polit batzuk betirako gogoratzeko, ez? Porque ez duk azkenen zure mobilakin edo zure zakin etzea hasten egiten argazki politiak kreatiboak. Orduan, adibidez motoarekin, egatu zen oso politiak jazten dizute dena ondo, eta orduan motoarekin, eta esaten du, ze ilusio egiten dit edukitzea argazki politiak. Eta bestaldetik ere, kentzen diozu pixka bildurra kamarari, eta ikusten duzu, beste lan bat normala dela, eta nahi nola gustatzen denetarik egitea, ematen dit bizipoxa. Ez, diru aldetik ez da, nik ez ditu gauza asko egiten, baina diru aldetik baino ondo datorrela, porque askotan gauza batzu... Diru aldetik ez dugu, ez, baino, bueno, behintzat bizipoza esaten dana, ez? Esaten dana arderaz, que te llena el alma. Pixkat ematen dizu zea puntu hori nik uste importantea dela. Satisfakzioa, hori da, porque bizitzaia nahiko neutroa eta nahiko planoa da, ez? Eta pixkat, orduan behar gukin behar dugu pixkat atera de la zona de confort esaten dana eta gauza berriak du. Zuk ere, berdina, zuretzako diru aldetik ez baino, behintzat emango dizu txispa hori ez, jendea ezagutu, jendea ezagutu, jende berria, esperientziak, azkenen bizitza da esperientziak dira. Porque zertako behar dugu diru akumulatu etxea gero zerbait pasatzen da eta bizitza honetan seitun ez dakigutze pasako da. Orduan behar dugu esperientziak eta ahalik eta hoben saiatu bizitzen. Eta aprobetxatu. Eta aprobetxatu, bai. Importante da, porque bizitza azkar pasatzen da. 40 inditut ja, pentsa. Ez duzu ematen. Ez dut ematen, baino inditut.
Niko goita lau ditut. Jo, ze gazte, ke guai. Zen bidia, jo, hogeita lau. Jo, esun, baina ze ondo hogeita lau urtekin edukitzea. Ni hogeita lauekin nion pentsatzen juerga. Eta gutxi. Bueno, guapoa zera. Bueno, a ber, hoi azkenen ez da sorte auki dugu ere bai, baina azkenen guapoa izan no ez, ni naiz kejatzen, baina, bueno, hoi galditen da. Guapotasuna, gorputzona tal, hoi galditen da, garrantzitsuna da, nik usteet, barruko, ez? Naiz eta oso guapoa izan, tonto bat bali mazera, bizitza hontan, ez dituzu lagunak ukiko. Niko ikusiek, eta hori guanik, ogoita lagunte ditutela, baina hori ikusiek. Garrantzitsuna bihotza da. Bihotzetik ateratzen dian gauzak. Errealak. Hori da. Esan dezu, antzekia ikasten bazabizela zergatik. Bueno, bazan ere puntu bat, ni publizidadea igual hasi nintzen, oain dela 10 urte edo nun Euskalteleko anuntzio bat, banku batena, eta bar, baino gero esan nun, hoi azteta gehiago asko egin, baino orain dela 2 urte esan nun, antzerkia ere irutzen zait arlo bat, oso politia, ez, ezagutzeko zure burua, ze bildurra dauzkagun, gure maskarak ere ezagutzeko, eta oso pozik nao, bai, oso pozik, iruditzen zait, terapia bezala, kasi, ezagutzeko norbera, eta denak daukagun ume hori ateratzea, nik gustatzen jolastea, ondo pasatzea. Naiz eta nire 40 urte ez da ezer, edo 50 edo soziadak esaten du, serio jarri behar dugu, lan egin behar da. Hoi, lan egin behar da, baina ondo pasa behar dugu, jolastu egin behar dugu, eta gustatzen zaizkigun gauzak egin behar ditugu. Hoi, geroz eta argigo daukat, eta antzerkiak hori ematen du. Parra egin, ezagutu, ondo pasa, humorea, batzutan ere lotxak, zona de konfort hortatik ere ateratzeko txispa ematen dizu, eta, bueno, oso pozik, oso interesgarria da. Nuko antzekiak erakutsi naiz eta bidoi batean dena prestatuta erakutsi osea, segundu bat baino gutxiago betan improvisatzen, osea ez bat antzekia dena jarraia da, ezena galditu eta zerbait azten bazaizu. Alteka berantzea, osea, ezentzea lotxagabi galditu eta hori erakutsi ginean. Zuk egiten duzu antzerkia? Zerbait egiten duzu? Egin nuen obra bat Alesteriok zuzendua eta oso gogorra eruditu zitzela antzerki mundua. Jendeak pentsatzen du gaudela oso ondo taula gartera pimpampon eta baina atzean dagoen lana. Bai, ikeragarria. Guk adibidez Tolosan egin genuen 2 urte egon gera, oain pandemiarekin, ni hasi nintzen orain dela 2 urte antzerkian, pandemiarekin ezin izan genuen antzeslana egin, eta orduan aurten egin dugu ekainean, eta nik taldean, gure artean oso ondo moldatzen naiz, ni petit komite esaten dana, ez daukat lotxa hondirik, baino gero, junitzanean Leidor, badakizu Leidorren Tolosan, eta hor, 100 pertsonen aurrean, oso gaizki pasan, eukin nun pixkat atake de paniko. Antzekia erakutsi frustrazioak kontrolatzen.
Zergatik baina momentu bat, batez ere, entzego egunetan, obra baten begira, eta data bati begira, eta batuta sentutze zea, como, zaude, eta hori, kontrolatzen erakutxizten. Jo, bia zondo, ze politia. Bai, oso interesgarria da, zaila da, gogorra da. Neri adibidez telebista irutzen zait errexoga, porque korten berriz errepikatzen daukaz. Baina antzerkian, astentzean nerviosoa jatzen edo aztutzen zaizu, eta esan dezunazuk. Atera behar da, ezin dezu kolgatuta utzi jenderi, jendea ikusten dago, eta zure lankideak, hori da grupoko lan bat gainea, improvisatu behar da, askotan. Azten bali bada, improvisatu egin behar da. Orduan, oso gorra iruditzen zait. Eta kontzentrazioa. Bai. Une oro, momento presente. Entzun, zer esan duten, eta da niretzako asko erakusten ari zait, gogorra iruditzen zait, eta gutxiena gustatzen zait jendearen aurrean antzezlan egitea. Prestatzea asko gustatzen zait, bidea. Oso polita da bidea. Gero bukaeran, presioa, segunzu nolatzean, nire oso mentala naiz bai, eta aztutzen bazait, orduan bildurrak, askotan blokeatu egin zaitake, baina, bueno. Baina nikutego, zure burua, konfiantzia, izan behar dezula, eta azten bada baizu, azten da, laskagau, eta jazta. Ez da buizitza bukatzen. Oida. No pasa nada, baina gea, ai, ridikulo egingo dek, ez da zer pasako, ze pasatzen da, profesionalei ere pasatzen, Oida, eta azuko, Hombre, ya está, eta orduan nik esaten da berri, bai, aztu zaizu, no pasa nada, baina ez da erresa kontrolatzen. Bai, zeik hasi zenun eskola bukatutakoa. Gauza asko, nik leheno esan dizuten bezala, nola naizen pertsona bat jo naizela denetarik gustatzen zait. Lehenengo egin nun, diseinu grafiko, moduloa. Baina, bukatu nun, praktikak ez nituen egin, zeren konturatu nintzen etzala nire gustokoa guztiz. Gero egin nun, analisis kontrol kimika bezala, laborategian lan egiteko. Eta hori asko gustatu zitzaiten, eta lana ere hortan egin nuen urte desente. Nire bezala. Bai, laborategia, bai. Ni gustatu zitzaiten. Eta gero ere egin nun, hirugarren gauza, efizientzia energetika eta energia solar termika. Energia berriztagarrien inguruan. Hortan ez nun lan egin, baina gero eskola bertan ikasi nuen, eskola bertan lanean aritu nintzen, kursoak organizatzen, formazion kontinua, okupazional deitzen dena, eta, denetarik egin dut. Tabernetan ere naiz gero lanean, kursoak organizatzen, eta oain etxe rural bat. Daramat, osake, pentsa, zenba buelta. Ekegu galak biziposa, emango izu ez. Bai, leheno ni konturatu naiz bizitzarekin, azkenean ez dala erresa bestentzako lan egitea, jefeekin, zure estresa gestionatzean, niri kostatu zait, badao jendea, hobeto da makiona, baina nioan... Bai, edo erresago, baina nik hortan sufritu dut desente lanetan, hoi ondo atentzioa ez deitzeko, edo bildurra zerbait gaizki egingo dezula, edo igual arrazori gabe presionatzea, eta orduan enpresa mundua niri gogorra iritu zait. Eta orduan noain etxarruralakin, diru gutxiago irabazten dut, baina pozigo naho. Baina behintzat zuzea, eta dena zuen menpedago. Hoi da, dena nire menpedago, orduan ez dizkiot esplikazioak eman behar zerba inorri. Ezke, agotuga pertsona baten menpeotea, orduta dagoena bale baino. Gogorra da, bai. Bai. Oso gogorra da, bai. Orduan, oain, azkeneko 5 urteak horrekin nago, etxarruralarekin, Nafarron, eta... bizitza aldaketa, eta oso pozik. Kirol zalea ere, Bai.
Bai, kirol. Beti izan naiz kirolzalea, ja adolescentzian 16 urteekin atletismo egiten nun, velozidadea, eta, bueno, emaitza oso onak lortu nituen, Euskadiko errekorra eduki nun 60 metroetan, 100 metroetan eta 200 metroetan. Eta orain dela gutxi kendu ziaten, osea, imaginatu, ez nekin rekorra neukala eta Diario Baskon azaldu zen, orain dela 5 urte, le han quitado el récord al ex plus marquista Ibai Ruiz de Galarreta, eta ni, si no sabía que tenía récord, kendu ziatenen. Eta Espaini mailan ere 3. geratu nintzen, mundialetara juteko aukera eduki nun ere 18 urtekin, baino fuera de plazo egin nuen eskatzen den denbora, eta oso ondo ibili nintzen. Eta orain, ja, 30 urtekin crossfit. Orain crossfit. Bueno, nahi inoiz ez zait gustatu gimnasioan bakarrik egotean nire pesekin eta nire zeakin, pixkat aspergarria iritzen zait. Hasi nintzen crossfita probatzen, lehenengo kiroldegian crossfit lightagoa. Usabalen, Bai, Usabalen, hori da. Bueno, beraz zubin egiten genuen, baina Usabalen, bai. Eta hor ja gustatu zitzaiten zer denetarik egiten da crossfiten. Bueno, hau etzan crossfit originala, porque crossfit da marka original bat. Eta gero esan nuen, pauso aurrera inun, eta bain dela 2 urte, junitzen crossfit originala irikizutela, amarotzen Usabalen ere, baino beste pabelloi baten. Eta oso gorra, utzi egin nun ere, erdi botaka bukatzen nun, ni bida gaina naiz oso kompetitiboa, eta baina iruditu zitzaiten oso gorra. Ankietatea. Hoi da, atleta izan nintzen, baina orduan, karo, nik nire egoak esatezun Ibai, zu kirolari izan zea, venga, demostratu behar dezu. Baina oso gorra, eta utzi egin nun, gero beste aukera bat eman nion, eta ja 2 urte damazkit, eta baina oso pozik, ikasi dut nibelatzen, konturatzen 20 gutxi urte dauzkatenak, fuertego, gehiago evoluzionatuko dutela. Eta ni nire mailan oso ondo ibiltzen naiz, denetarik egiten dut, muscle-up, ariketa zaila guztik egiten ditut, porque ni naiz buru gorra, eta... Zeuden lotu gute, ez garbi bat ikusi agute, ogon nabil bogoka, oso gogoa. Hoi oso ona da, zeren ikusten dut hola lortzen diala gauzak edozein arlotan. Zuk ere, ez, entrevistak egiteko, borrokatu egin behar dezu, norbaitei deitu, eta igual esaten zu, eta zeintzea, ¿quién eres? ¿Me vas a pagar? Claro, orduan berdin, borrokatu behar dezu. Klaboan, eman dezu. Hombre. Jatengo bazen, no? Pentsatzen. Porque bizitza honden jendek, por el amor al arte esaten dena oso gutxi egiten da, beti dirua... Emozio ditutaren egin, pixka, esan duzun eta ikusi detenen ulegundu dezula, eta mira izakego. Ez horregatik, hortako gaude, nahi gustatzen zait ere, zuek egiten dezuten lana, Instagramen edo YouTubeen, irutzen zait oso sakrifizio handia eta ekarpen gutxi ekonomikoki. Bueno, hemengo kasuan denera amorioa. Ekarpena amorioa da. Eta nire konsideratzen YouTubero bat, nahiz eta YouTubeko kanala eukide, baina nire igualitzen zerbait serioagoaz, pertsonekin, zuekin, beste batzuk, igual, eta dute, 24 ordu, pipa jaten egitea, eta ni kanal bat sortzeakoak garbi eukinu, ridikulua, eta zinko. Hoi da, ridikuloa, zer da gaina, tonteri bat, ridikuloa, bizitzan
Bueno, nik uste zertakoago ikasteko, fallatzeko, gauza berriak investigatzeko. Hanka sartu, ikusi ere ze gustatzen zaigun, ez bali bada probatzen, ez dakigu gustatzen zaigun. Eta agona hauek izogaitu denetatik ite baez, esan ezaket, bueno, hau gustatu zaiz, igual hau ez, honea joko ez, nola denelakazunko batua. Bai, netzako garrantzitsua da, porque bizitza honetan azkenen dirigitzen digute eskolatikan, venga, hau ikasi, hau ontan lan egin, eta orduan, pena bada, zeren daude ume asko dauzkatela potentzial pila bat arlo batzuetan, baina ez dutela kreatibidadea adibidez, baina inoiz ezin izan dute demostratu edo ikusi balio dutela hortarako, kirolak bezala geroz eta kirol gehiagin, esaten duzu, bida, parapente, me encanta, edo... Nik ere. Eskalada, pues, parapente, jo, izan behar du gozada. Gozada, egan egin. Nik ametsa, bida, esaten dut. Bai, gustatuko litzaiake buitre bat edo agila bat izatea reenkarnazioa existituko balitz, ez dakigula, esango nuko, ez zen txarra izango. Nire bugua aizalan, igual elkarrekin ningo leu pagapentea. Bida, pues nik encantau. Nik me encanta. Bueno, iba, mila eskerrik asko zuri. Placer bat. Oso guztua naiz eta oso, nik uste denetarik hitz egin degula gainea, eta nik uste pertsonak ere, ikusten duten pertsonak, identifikatuak sentitu daitezkela, zeren azkenen, bizitza da, lau egun, eta, esan deguna, lema, probatu gauza berriak, eta ikusi gustatzen daigun edo, ez? Bizitza, Miraleko niego, muso eta guba ikusi lehi. Oso, Baga jende. Bueno, ale, agur.